Larrogeita hamairu garren orrialdeko bosgarren, 6, 7, 8, 9 garren ariketetan eskatzen dena da gauza bera. Hau da, zatiken arteko batuketa edo kenketa bat bidertzea zenbaki konkretu batzukin. Gainera zenbaki hori koinziditzen da izendatzaileen MKT. Kasutan, lehen ariketan da bider 8 egin behar dugula. Nik imaginatzen dut, zelan esaten dugun beti eraketak egiterakoan lehenen egiten direla parentesi barrokoak, batzuk hasiko zariela, hemen, izendatzaile komuna egiten. Konturatzen basaria izendatzaile komuna 8 dala, eta gero bider 8 egiten dugulak hor kanpuan, egin beharrian lehen batuketa egiten badugu sartu 8 bidertzen tanakin, egingo dugu 8 biderekiz zati bi, lauekiz geratuko dana, gehi 8 biderekiz zati lau, gehi 8 biderekiz zati 8, ken 8 bideru zati lau, ken 8 zati lau. Ez jasartzen, ara desenetxe duten, enko para, hemen behin dugu idatzita, eta orduan, 8 biaz geratzen da lau, hemen goian, beraz, lauekiz, gehi 8 gauden da bi, gehi biekiz, 8 zati 8, gehi ekiz, 8 zati lau bi bider iru ken 6ekiz, eta minus 8. Eta geratzen dira, lau gehi bi 6, gehi bat 7, ken 6, ekiz ken 8. Vale? Seigarrena. Seigarren ariketan, eskatzen digute bidertzea bider bederatzi, ondorengo hau. Orain, banan bider bederatzi eginez, geratzen da. Behatzi biderekiz, behatzi ekiz, bederatzi bider biekiz keniru zati bederatzi, behatzi zati bederatzi simplifikatzen dira, eta geratzen da gehi biekiz keniru, gehi bederatzi zati iru, iru bider ikizken bat, iru bider ekizken bat, eta ken bederatzi zati behatzi bat, parentesia gogoratu, 12 ekiz gehi lau, hau da, amengo guztia minus honekin afektata dago, vale? Eta geratzen da, behatzi ekiz, gehi bi ekiz keniru, gehi iru ekiz keniru, ken 12 ekiz ken lau. Berdin, bederatzi gehi bi, behatzi gehi bi 11, gehi iru 14, ken 12 parkatu bi ekiz, eta gero, minus iru, minus iru, minus 6, minus 10. Vale? Zazpigarrena. Zazpigarrenean, bidertu behar ditugu zatiki guzti horiek bider 12. Orduan, azten gara, banan bider. Izango da. Idazten badugu, hobeto, 12 bider iru, bider ekiz gehi bi, zati lau. Gehi, 12 bider iru ekiz gehi bost, zati bi. Ken 12 bider bost bider lau ekiz gehi bat, zati 6, gehi 12 bider hogeta bost, zati 12. Hemen simplifikatu itzen dira, vale? Eta hemen 12 lauaz simplifikatuta geratzen da iru goian. Beraz, iru bider iru bederatzi, eta geratzen da, bederatzi bider ekiz gehi bi. Gehi, 12 zati bi, 6. Beraz, 6 bider iru ekiz gehi bost. Ken, 12 zati 6 bi, bider bost, 10 bider lau ekiz gehi bat, gehi hogeta bost. Azten gara bidertzen, eta geratzen da. Bederatzi ekiz gehi 18, gehi 18 ekiz gehi hogeta 10, ken berrogei ekiz ken 10, gehi hogeta bost.
Total, xak dauz, bederatzi, gehi 18, 27, 27, ken berrogei, minus 13. Parkatu. Minus 13x. Eta, gero, 18, gehi berrogeta, gehi berrogeta sortzi, irurogeta 13, ken 10, irureta iru. Ken irureta iru. Vale? Sortzi eta behatzi bernak beste bideo baten. Edo mentxe bertan igual. Beste bideo baten. Bai.